Ongi etorri jaun Andreok. Guztion segurtasunerako eskertuko genizueke honako neurriak betetzea. Zuen eserlekuetan geratzea ekitaldia bukatu arte. Derrigorrezkoa da maskara jartzea. Ekitaldia bukatutakoan, eserita jarraitzea aretoko arduradunen aginduei kaso eginez, aretoa pixkanaka hustu ahal izateko. Por su seguridad, les agradecemos que permanezcan en sus asientos durante el transcurso de todo el evento. Es obligatorio el uso de mascarilla. Cuando finalice el acto, atiendan las indicaciones del personal de sala sin levantarse, para facilitar el desalojo paulatino de la sala. Eskerrik asko. Barkatu, hori, badakizue, ongietorriak beti bezala, askotan bezala, esaten nizuen eldizuedala esango oso emanaldi berezia denik, baden arren, baina bai, esan nahi duzet, itxuraldetik bai, beitu, pelikula ikusiko dugu, gero, solasalditxo bat izango dugu pelikularen inguruan, eta gero jarriko ditugu irudi batzuk, filmotekak utzitakoak, nun agertzen diren ez bakarrik itxuroso Martin Santos, baizik eta akademia errante, famatu, ibiltari, Gamberro eta bihurrikideak izan ziren beste hainbat eta hainbat. Eta lehenengo segundo batzuk ikusiko dugu Martin Santos, ikusiko dugu kasik argirik gabe, eta gero irudi horiek izango dugu fondo bezala gu izketan ari garen bitartean. Konforme nik uste dut irudi horiek oso bitxiak direla, historikoak, eta gainera justu hor agertzen diren guztiek nola edo ala, zinemarekiko harreman baita bitxia izan zuten. Esaterako, badakizue, Oteizak ez zula pelikularik egin, baina berak badakizue nolakoa zen, eta behin eta berriro esaten zuen, kamera hartu behar zela, pistola balitz bezala. Hartu eta tiro egin, konforme, pelikulaz, badakizue, Vicente Aranda zuzendari eta gidoietako bat. Badakizue, Vicente Aranda norden behar bada gutxiago ezagutuko duzue gidoia egiten lagundu zion Antonio Rabinat, poeta eta idazlea, Barcelonakoa. Oso interesgarria. Barcelona berria sortu zuten migari horien erretatu oso gordina eta garrantzitsua egin zuen Antoniok. Ez un ikasketarik, aita gerra hasi orduko fusilatu zuten faikoek, eta berak ikasketak utzi behar, eta lanean hasi. Orduan, gidoia oso, nik uste dut, oso ondo tajutua, Vicente Arandak eta Antonio Rabinadek. Konforme, pensatuko duzue, ez dela pelikula
ona, mesedez, tiempo de silencio, novela, nork egokituko lukeen zinemara, pantailara, hori ezinezkoa da. Baina nik benetan dizuet, nik uste, gero zuek izango duzu itxa, jakina, egin zutela, egin beharreko, edo egin ziteken egokipena. Nolabait arakatu zuten, nolabait sartu ziren hizkuntza zoragarri horren artean, eta aurkitu zuten ekimen sinematografiko bat. Pelikula kasik ezinezkoa, baina ez bakarrik egokipena dela eta, baizik eta dirutza behar zen. Pentsa ezazue, Madilgo auzo etxolez egindako auzo haundi bat, eraiki behar izan zutela, eszenario bihurtzeko. Ordun, Pilar Miroren legea arte ezin zuten pelikula aurrera atera. Behar zuten ere Televisión Espainolaren laguntza. Ordun, ez dela bote pontoan egindako filme bat. Eta erreparatzen baldin badiozue hor dagoen guztiari, nik uste, gero hori, berriro komentatuko dugu, baina nik uste dut justu hori, Martin Santosen unibertsoa gordeta dagoela, eta gordeta da justu novelak ere duen misterio edo film noir edo alako auskalo zer ukitu hori, mendekua, misterioa, personaiak, bai, jakina irakurtzen baldin baduzue, edo irakurtzen dugunean, hizkuntzak harrapatzen gaitula, zaurrintzen gaitula, bakasik mozkortu arte ez da, baina hala ere, nik uste dut, Arandak eta Gabinadek lortu zutela. Ordun, orain, aktoreak zer esango dugu, momentu honetan horren fama txarra duten Victoria Bill eta Imanol Arias, baina beste guztiak ere Maria Isber, Maria Luisa Ponte, Algora, Paco Rabalek egiten du muekazen personaia, betetzen du, osatzen du muekazen papera, enkarna zaharra, aktore zoragarri batek sortua da. Orduan hori, pelikula ikusi, komentatuko dugu, itxaliko dugu argia, ikusi dugu itxuroso, nire ustez kasik kreatura sinematografikoa izan zen Martin Santos, eta jarraituko dugu hizketan, besteek hemendik gu hori kanporatu arte. Konforme, mila esker, eta gozatu pelikulaz. Momentuz pelikulaz, gerokoaz, bale?